Duela 2 hilabete eta erdi, iragan abenduaren 27an Euskaltzaleon elkargune handi izan genuen, hemendik hurbil, Miribilla auzoan dagoen Bilbao arena. Milaka euskaltzalek txiki utzi genuen aretoa, euskarak etorkizuna izango badu, pizkunde berri bat eragin behar dugula aldarrikatzeko. Eta gainera, elkarrekin pizkunde berri horren lehen txinparta pizteko. Elkarrekin arnasa hartzeko eta elkar elikatzeko gune garrantzitsua izan zen. Eta Euskalgintzaren kontseilua osatzen dugun erakunde guztiok oso eskertuta gaude bertan bildu ziren euskaltzale guztiekin. Beraz, berriro ere mila esker. Aspalditik esaten ari garen bezala, euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuari dagokionean, agerikoak dira agortze zantzuak. Dudarik gabe, azken hamarkadetan asko aurreratu da arlo honetan, baina orain irabazte ziklo hori amaitu dela adierazten duten datu eta neurketek. Oraindik eta gehiago, atzeraldiaren arriskua irabazitako horiek galtzekoa handia da. Gainera, globalizazioaren muturreko aldaera honek erronka berri eta handiak ezarri dizkigute hizkuntza minorizatu guztiei. Eta ezin dugu ahaztu munduan nagusitzen ari den olatu erreakzionarioa oinarrizko eskubideak eraisten ari dela han eta hemen. Hizkuntza eskubideak barne. Atzoko albisteek oldarraldi judizialak estrategia antolatu bati erantzuten diola frogatzen du. Euskara eta euskal hiztun komunitatea betiko gutxiagotuta nahi dituztenen bulkada erreakzionarioari. Faktore hauen denen gehiketak larrialdi linguistikora eraman gaitu. Euskararen etorkizuna jokoan dago, eta 22. mendera bizirik eramango badugu, pizkunde berri bat sortu behar dugu guztion artean. Azken hilabetetan, errepikatu dugun bezala, badakigu gutxi asko zeintzuk diren pizkunde horren osagaiak. Batetik, jauzi bat behar da hizkuntza politiketan. Paradigma aldaketa bat. Ezagutzaren unibertsalizazioa eta euskara normal erabiltzeko baldintzak ipar dituena. Badugu jauzi horretarako tresna. Batuz aldatu dinamikatik eratorritako hizkuntza politiken inguruko itun soziopolitiko berriaren eskaintza. Dagoeneko ia 150 eragile sozialen adostasuna jaso duena. Badakigu, halaber, pizkunde hori sendoa eta atzera ezina izateko, euskarak ofiziala izan behar duela Euskal Herri osoan. Osotasunez ofiziala. Estatus juridikoari dagokionean lurzoru irmoa behar duela. Eta badakigu, hori guztia gauza dadin, ezinbestekoa dela euskaltzaletasunaren indarra. Hau da, euskararen auzia lehen lerrora ekartzeko prest dagoen herritarren mugimendua, atxikimendua, aktibazioa, giharra. Askotan esan dugun bezala, gure historia garaikidean euskararen etorkizuna jokoan izan den beste une batzuetan, milaka euskaltzaleren konpromisoari esker egin dugu aurrera. Ziklo berria abiatzeko ezinbestekoa da gihar hori indartzea. Eta gihar hori indartzeko elkarguneak behar ditugu euskaltzaleok. Elkarrekin arnasa hartzeko, elkar elikatzeko, elkarrekin antolatzeko, elkarrekin egoteko antolatzeko bidea emango diguten une eta guneak. Pizkunderako txinpartak elkarrekin piztekoak. Iragan abenduaren 27koa izan zen lehena. Eta orduan iragarri genuen bezala, ekainaren 13an, Iruñean, izango da hurrengo elkargunea. Ongi apuntatu data. Euskaltzaleon martxa izendatu dugu Iruñekoa. Proposamena delako Iruñeko 3 leku desberdinetan batzea, gero puntu horietako bakoitzetik euskaltzaleok elkarrekin egitea guztion elkargune izango den ziudadelara bitarteko bidea.
Hiru zutabe horiek pizkundeak ezinbesteko dituen 3 osagaiak ordezkatuko dituzte. Bat, hizkuntza politiketan eman beharreko jauzia. 2, ofizialtasun osoaren premia. Eta 3, euskaltzaletasunaren ekarpena. Amaieran, bukaerako elkargune horretan, guztien artean pizkundearen beste txinparta bat pizteko. Euskaltzale guztiei, euskarak etorkizuna eman nahi diozuen guztiei, dei egiten dizuegu ekainaren 13an gurekin Iruñean izan zaitezten. Euskaltzaleon bultzada eta konpromisoak ekarri du euskara bizirik gaurdaino. Beraz, badugu harro egoteko motiborik. Eta kinka larria den arren, badugu itxaropenerako arrazoirik. Izan dadila, Iruñea, ekainaren 13an, euskaltzaletasunak eta euskarak duen bizi indarraren erakustaldia. Pizkunderako behar ditugun baldintzen aldarrikapenerako gunea. Euskaltzaleok antolatzeko beste urrats bat. Euskaraz bizitzeko behar den dena eskuratzeko bultzada. Ekainaren 13an, Iruñan ikusiko dugu elkar.